Rondeluz. Hau beroa zeok hemen. Ze gauza den ingelesaiak etxira, Rondeluz. Baizu, guapo zaute, nik ez dut horrelako ikanta. Ara neskak ere! Ara! Nola ligatuko zuten zuek ere, beito, adios, guapas! Erki pasatzen dugu, behitu ze txoiua. Autobus honetzen duten, nahi nongi pasako. Dudi, be? Josa, euria. Xuban, hiri tokatzen zik. Peru bezala. Hasieran. 6 kontzeptu. Bale? Erne demonio egon, Aukera eman guztut gero berriz ere errepikatzeko, baino? Erne demonio, Eman eurra, Jose Miel. Covadonga. Toronto. París. Berlín. Buenos Aires. Bigarrengo aldiz entzungo dugu Porsaka. Ados. Bai, Xuban? Vale. Erne demonio. Hortxe eman, Jose Miel. Covadonga. Toronto. París. Berlín. Buenos Aires. Galdera. Europako ze hiriburu aipatu dira? Europako. Berlin eta Paris. Berlin eta Paris. Seguro hala, Xuban. Ala xedek, Xuban, ala xedek! Takata! Takata! Aiba motelik ere! Landu minutu takata. Takata. Gustatzen latzen zuen takata. Eskakoan, ez, beste bat nahi alduzue. Shut up! Nik ingelesa ongi dominatzen baitut. No. Aurrera jarraitu gara. Bai, aurrera. Jose Miel, fuera musika. Fuera. Jose Miel, holaxe, oin serio. Lehenengo fasea, egindek. Ongi, polboroia hordakak. Baina mentxe, paiera eta 2 kilo arroza, hau ez duk broma, Erne demonio, Jose Miel eman. Hortxe, hemen ez dakak aukerarik, bigarrengo aldiz entzuteko. Zemat kukurruku egin ditu oiarrak? 2. Ik esaten dek, 2. Xubanek asmatu du, 2! Eman musika Jose Miel! Rondeluz! Besos izute horrela gizonak, arrozak eta estufak eta denak eta hautxoioa. Ta nola urtuko dugu? Jose Miel, bazak musika pixka bat gehiago, motel. Nahi dekena, bazak, venga musika. Bueno, Rondeluz! Bueno, cuadrilla! Ongi pasa, Zuei, aio, cuadrilla! Venga, eta gehiago ligatzen duzuen, Ongi pasa!